herritarren handi gertu, bueno, urtasua amazigun edo ez, nire kasuan bost, baina benetan urte hauetan pilatutako esperientziak eta ezagutzak esaten zigun beharrezkoa zela udal barrua antolatzea, aldatzea, eraldatzea, benetan, esan eta esan ari gehan bezala gaur egungo gizarte honek dituen erronka konplexuei erantzuteko gai izango den administrazio publiko bat eta udal bat izan nahi badugu. Horretan aritu gaburu belarri azkenengo urte hauetan, bainat lur, zuek aurreko legealdian. Eta hausnarketa horrek ekarri du leheno bideoan momentu batean esaten dugun bezala, udala barrutik aldatzea bai egitura eta bai funtzionatzeko modua ez. Helburua badelako oso departamentalismo hori gainditzea, departamentuen arteko elkarlana sustatzea, informazio komunikazio kanalak areagotzea eta batez ere udal eta funtzionamendu bat udal politikak zeharlerrotasunez eta bizio estrategikoz lantzeko aukera emango digun udala. Eta horregatik momentu honetan 3 eremu handitan antolatuta daukagu udala. Baina aldaketa horretaz gain, bestelako 2 ere egitea beharrezko ikuste genuen, biztan dago eta 21. mendeko gizarte honen erronka badela digitalizazioa, eta beraz udalak ezin du erronka horretatik atgeratu, eta beraz gure helburua bada ere, udala digitalizatzea. Ez tresna, askotan digitalizatzea esan edo aurrez aurreko galduko ala, ez, horrek ere badu garrantzia, baina da tresna bat, administrazio eraginkorragoa izan ahal izateko, baina ez aurrez aurrekoaren kaltetan. Ez ditugu ulertzen bi gauza antagoniko bezala. Eta hirugarrenik, gobernantza ereduan eman nahi dugu aldaketa. Esan bezala, misioan baitako gobernantza eredua da, gehituko geniokena, gaur egungo 3 eremu zabaletako antolaketari. Legealdirako proposamenak... Esatea beraz, eguruako izan da, misioak zintu zin den misioa, eta beraz ere, udal barruan finkatu dugu misioan, nun egonaiko genuke, kasu honetan, gure buruarekin ustez zorrotzeiak izan gehala, ez dugu 2008 marrakak, 26a oaintatu hau bentzutetenean euskara mutu itenez, baina gira da, ez zarri genuela 2026ako herritarrei eman beharreko zerbitzua 10rekoa izatea, esaten dugunean 10rekoa izan berrula, esaten ari gara, udalera hurbiltzen den pertsona bat gehienez ere 10 minutu zai egon izatea. Herritarrei eskaerei 10 eguneko epean erantzun ahal izatea esan nahi du, izatea zerbait nola dagoen zure eskaera, erantzun bat ematea, eta esan dudan bezala udalan osoki digitala izatea. Agurtzanek esan bezala 2026, helburu ambiziosuak, eta legealdirako proposamenetatik 4 aipatuko eskaintzuet. Udala digitalizatzeko erronkarekin jarraitu eta urrats erabakigarriak eman ditugu, udala osoki digitala izan dadin. Horretarako lehenik izapideen liburua sortu behar dugu, eta baita ere herritarren arreta zerbitzuko arreta sistema integrala garatu behar dugu, besteak beste telefonaren kudeaketa hobetu eta udalarien tramiteak osoki digitalak izateko sistema bat ezarri behar dugu. Bigarren bat, hasieran esan duen bezala trantsizio ekosozialaren parte hartze prozesua amaitu eta gero beste 2 ekimen abiatuko ditugu. Misioen baitako udala eratzeko norabidean. Misioen araberako udal gobernantza eraikitzeko parte hartze prozesua gauzatu eta bestetik udal politikak ebaluatzeko sistema ezartzen hasteko urratsak ematen hasiko gara. 3. puntua. Pertsonalgoari dagokionez, gauza asko dago egiteko, baina nabarmenduko ditugunak gaurkoan, 26 lanpostu egonkortzeko prozesua amaitza dago, jada, laster. Prozesua hasi genuenean, langilegoaren erdia temporala zen. Eta prozesuaren amaian lortuko dugun gaur egungo langilegoarekin interinitate tasa 15% izangoa.
Ez beha, helburu horrekin, hendikan gustora eta pixkanaka helburua geisten jutea izango da. Eta bestaldetik, legealdi honetan lan hitzarmen berria negoziatzea tokatzen zaigu. Laugarren puntua. Ezin dute aipatu gabe utzi, ezinbestekoa ikusten deula udal eraikinaren berritzea, azterketa energetikoa egin, irisgarritasuna hobetu, lan eremu berriak sortu eta kalitatezko arreta emateko espazioak ahalbidetuz.